Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Gariztumako penitentzialdiak jauna presta deza zure herria Pasko jaietarako. Eta iguzu elkarteko gorputz ezitze hau guztion barne berritzerako izan dadila. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ezekiel profetaren liburutik. Honela mintzoa jauna. Gaiztoak egindako pekatuak danu bai ditu, nire agindua gordetzen, eta legez eta zuzentasunez badabil, biziko da eta ez da hilko. Ez dira gogoan hartuko arrek egiten dituen gaiztakeria, zuzen hilbidelako biziko da. Gaiztoaren eriotza nahi ote du badahnik dio jaunak. Ez aldut nahi, gaiztoak bide txarrak utzi eta bizitzea. Zintzoa berriz bere zuzentasunetik okertzen bada eta pekatu egiten badu, gaiztoak oin dituen txarkeriak eginez, ez da gogoan hartuko arrek egin zituen zuzena. Egindako makurkeria eregatik, egin duen pekatu eregatik egingo da. Zuek diozue, ez da zuzena jaunaren jokabidea. Entzun bada Israel etxe. Nire jokabidea zuzena ez dela, jokabide okarrak ez dela geratuena, zintzoa bere zuzentasunetik okertu, gaiztakeria egin eta hiltzen bada, egindako gaiztakerigatik hiltzen da. Eta gaiztoak egindako pekatua damutu dutenean, eta legez eta zuzentasunez dabiltzenean, berak bizitzaren du bere burua. Bere pekatuak ikusik bihotz berritzen bada, eta egindako gaiztakeria guztia damu baditu, biziko da eta ez da hilko. Jaunak esana. Jesusek onela esan zien bere ikaslei, zuen zuzentasuna, idazlariena eta farisearena baino handiagoa ezpada, ez zelate sartuko zeruetako erreinuan. Entzuna duzuen nola agindu zitzaien aintzinakoei, ez duzu inorriko, eta norbait hiltzen duena errudun izango da auzitegian. Nik ordea hau diozuet, anaia haserre hartzen duena errudun izango da auzitegian. Bere anaiari zoroa esaten diona errudun izango da. Batzarrean eta sinisgabea esaten diona zu leizerako errudun izango da. Beraz, zure eskaintza aldarera eramaterakoan gogoratzen bazaizu zure senideak baduela zerbait zure aurka, utzi ezazu eskaingaia han bertan. Aldare aurrean, eta zoaz lehenengo zure senidearekin pakeak egitera. Etorri orduan eta egin zure eskaintza. Egizkizu pakeak lehenbailen zure etxaiarekin, bidean arekin zoazen bitartean. Etxaiak
epailearen esku utzi ezaitzan, eta epaileak ertzainaren esku, eta giltzapean sar ezaitzan. Ara nik egia esan, etzera handik aterako, azken txanpona ordaindu arte. Jaunak esana. Jesusek garrantzi handia ematen dio, ohartzen gera ebangelioak irakurtzen ditugularik, adiskidetzeari. Hau da, berak ezagutzen zuen, eta ezagutzen du, gizakiak nolakoak eran. Eta askotan zaitasunak izaten ditugu, batzuk eta besteekin edukitzen ditugun tratutan, ez da beti erreixa izaten, humanoak eralako eta sortu daitezke batzutan akaso gaizki ulertuak, zaitasunak bestetan akaso egon daitezke ofensa grabegoak, baina batzutan, esanak genezake, oso zaila egiten zaigu konbibentzia edo bilakatu daiteke komplikatua. Horregatik, Jesusek hori jakinda, beti nahi du kristauak saia gaitezela. Horrek ez du esan nahi beti lortuko degunik, baina nahi du saia gaitezela adiskidetzen, paketzen, halako giro ona jartzen gure inguruan. Tiene una importancia muy grande para Jesús la reconciliación, el hecho de intentar reconciliar, el hecho de intentar reencaminar situaciones complicadas, difíciles, de enfados, a veces puede haber injusticias, puede haber ofensas. Evidentemente, no nos dice Jesús que no tengamos que defender aquello que es justo. Evidentemente no quiere decir que haya que dar razones, que no, pero sí que quiere que tengamos una gran intención de buscar que se solucionen los conflictos, de buscar que haya paz. Para eso a veces habrá que ceder, habrá que bajar la cabeza, habrá que perdonar, habrá que pedir perdón, etc. Pero es algo que para Jesús vemos que tiene una importancia muy grande. Hoy nos ha hablado de esta importancia, nos está diciendo que cuando vas a llevar tu ofrenda ante el altar, si recuerdas que tu hermano tiene algo contra ti, deja ahí mismo la ofrenda y vete a reconciliarte con tu hermano para que esa ofrenda sea agradable a Dios. Es algo que es verdad que a veces puede ser muy difícil, a veces puede ser imposible si hay dos partes enfadadas y una no quiere de ninguna manera solucionar, puede llegar a ser imposible, pero no, eso no excluye la intención de tratar de solucionar, el hecho de buscar gestos de distensión, el hecho de buscar hacer cosas positivas, el hecho de tener generosidad, de ánimo, etc. Es algo que tenemos que pedir a Dios como un don. Él quiere que el distintivo fundamental de los cristianos sea, cuando miren desde fuera, mirad cómo se aman. Eso es lo que quería Jesús, que exclamasen desde fuera, mirad cómo se aman. Y en esa parte, en lo que sería el reconciliarse, lo que sería el perdonar, lo que sería el arrepentirse y pedir perdón, tiene una importancia esencial. Para querernos realmente, o cuando nos queremos realmente, es cuando somos capaces de perdonarnos, de pedir perdón, etc. Es una parte esencial del verdadero amor, el ser capaces de llegar a esa reconciliación, que tenemos que pedir siempre a Dios como un gran don. Hoxe da, eskatzen dioguna bihotzetik jangoikoari. Bakea beti bila dezagula, bakegileak izan gaitezela, adiskidetzea beti bere laguntzarekin lor dezagula, edo behintzat bila dezagula. Egin ditzagun orain gure eskariak eskatuko dugu, bereziki gaurko egun honetan, gerrak, gatazkak, gorrotoak, gauden toki guztien alde, bakea adiskidetzea lor dadin denetan, eska dezaiogun jaunari. Bereziki Feliziano Guldain jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan, eska dezaiogun jaunari.
eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko aldu guztiru betilereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure fededunak, harinak, garbiturik, zuri esker pozez doaz urtero, Pasko misterioetara. Gehiago otoitz eginez, eta elkar maiteago izanez. Bizi berria eman dieten sakramentuak hartuta, Jainko semeen grazia betera hel daitezen. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari goratzarre hau beti eta beti abesten diogu. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jainkoiko gure jaunarena. Zerutan lurra goresten dute, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeru horietan, osana da goraipena, bereitatua orain da beti, gure dana datorrena. Osana zuri zeru horietan, osana da goraipena, bereitatua orain da beti, gure dana datorrena. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitarro hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez hartu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau bere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kariz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau bere odolaren kariz data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinitspenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sartutzari onartu gaituzulako. Eta afalik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odola jartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta elizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure segileak, bereziki Feliziano, eta hildako guztiak garitzazu zure aurpegiaren argitan. Errukiz dakizkiduaren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria Bogatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko arguzidun horri eskinatu santuarekin batean, ospe eta aita guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiaren jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita
Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, eman iguzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozu pakea ekarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk ezen dezu munduko pekatua, errokin jaunak. Jangoikoaren bildotsa, zuk ezen dezu munduko pekatua, errokin jaunak. Jangoikoaren bildotsa, zuk ezen dezu munduko pekatua, emaikuzu pekatua. Ona hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
pekatuaren zaharkeriatik garbituta, salbameneko ondasunak iritsi ditzagun, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bereika zaitzatela jainko guziaduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren batean.